Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Lemniskataren martxuko saio hontara. Hain zuzen ere, begirada osagarriak, miradas komplementarias, liburuaren aurkezpenera. Baina liburu horren aurkezpena baino lehen, ekitaldi bat egingo dugu, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia Fakultateak gurekin elkarlanean lan egiten du, hizlariak eta ekarriz edo hizlariei gonbidapena luzatuz, eta zuzenean matematikako departamentuak ere, zientzia eta fakultatearen barnean, matematikako departamentuak ere lan bikaina egiten du normalean urtarrileko zikloan, matematikari dagokion zikloan. Mailan ditugu, Leire Artola, Beasaingo alkatea, Fernando Plazaola, Zientzia eta Teknologia Fakultateko dekanoa, eta Javier Elorza, Lemniskatako presidentea. Orain egingo dutena, ekitaldi simboliko bat egingo dugu, hitzarmen bat sinatuko dute, bi hitzarmen, hain zuzen ere sinatuko dituzte, bat Zientzia eta Teknologia Fakultatearen eta Lemniskataren artean, eta bestea matematika sailaren eta Lemniskataren artean. Denboratxo bat hartuko die eta beraz azalpenak gazteleraz emateko denbora ere emango dit. Ánimo sinadurekin. Decía que bienvenidos a este ciclo, a esta tarde de Lemniskata, a esta presentación del libro Begirada osagarriak, miradas complementarias. Es una de las últimas actuaciones de esta temporada de primavera y comentábamos que además de la presentación de este libro se va a proceder a la firma de de dos convenios entre la Universidad del País Vasco, en concreto el Departamento de Matemáticas de la Facultad de Ciencia y Tecnología, y por otra parte los convenios ambos son con Lemniskata, el Departamento de Matemática y la Facultad de Ciencia y Tecnología, ambas de la Universidad del País Vasco. La Facultad de Ciencia y Tecnología colabora en general con Lemniskata, proveyéndonos de ponentes para las distintas charlas, y en particular el Departamento de Matemática de esa facultad tiene un papel fundamental en las charlas, en el ciclo de enero de Lemniskata dedicado a las matemáticas. En ese sentido, se va a hacer ahora un acto simbólico de firma del convenio, de ambos convenios. A vuestra derecha está Leire Artola, alcaldesa de Beasain, en medio Fernando Plazaola, decano de la Facultad de Ciencia y Tecnología de la UPV-HU, y a vuestra izquierda Javier Elorza, presidente de Lemniskata. Llevan buen ritmo, veo que ya está casi todo firmado, o sea que perfecto. Ondoren, Leire Artola, Beasaingo alkate andereak duitza nahi duzunean. Eskerrik asko, Faustino, eta eskerrik asko eta ongi etorriak izan zaitezte denok Igartzako jauregi honetara. Benetan plazerra da eta denok pozik egoteko moduan gaude gaur hemen, jauregi hau beteta ikustea. Eta horrek esan nahi du, begirada osagarriak liburu honekez, arrakasta eta irismen handia eukidula, ez? Ziurrenik hemen gaudenetako askok parte hartzeko aukera eukidegu, liburu hortan, gure observazioak edo egiten, eta bizka bat, burura etorri zaitez, niri aukera eman zidatenean, argazki sorta bat pasatu zidaten, eta bertan aukeraketa bat egin behartzen, noski. Eta, lehenengo irakurketa hortan, ez, askotan ideia bat jasotzea ez da erraza izaten, eta behin da berriz, ikusi berri izaten dituzu argazkiak, eta benga gora, eta benga bera, eta ze argazki aukeratuko dut. Eta azkenean ez, konturatzea argazki bat aukeratzen dezunean, segun eta ze begiradatik begiratzen dezun, eta lehenengo ikuspegia edo bigarrena nola aldatzen da, ez? Nire kasuan, ume bat lurrean dagoen argazki bat aukeratu nuen, lehenengo begirada hortan ez, argazkia hotza lurra zerbait
hotza izango balitz bezala irudikatzen nuen, baina gero ama bezala aukera ematen zidanez, ume horrengana gerturatzeko, goxotasuna eskaintzeko eta besarkada bat emateko, ez? Beraz, bazaukan hotzetik, baino xamurtasunetik ere bai. Eta gero, pixka bat perspektiba zabalduta, ez? Etzanda dagoen ume horrek dauzka inguruan nahiko modu perfektuan irudikatuta dauden kubo antzeko batzuk, eta gero modu kaotikoan dauden irudi txikigo batzuk, ez? Eta horrek pixkat gizartean hauskortasuna, badirudi dena perfektu izan behar duela, dena perfektuki kokatuta dagoela, baina gero ez badago gertutasun edo esarkadarik dena hauskorra bilakatzen da, ez? Eta kostatako ariketa bat izan zen, baina benetan plazer handia izan da liburu honetan parte hartza, eta ziur nago zuetako askok ere ariketa hau egiten asko gozatu izan dezutela, nik egin dudan bezala. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Leire. Ondoren, Fernando Plazaola, Zientzia eta Fakultateko dekano jauna duitza, nahi duzunean. Esan, niretzako oso pozgarria da hemen egotea, beti oso pozik etortzen naiz, zeren nik uste dut lehenizkatak egiten duen lana itzela da, ikaragarria dela, justu Goierriko gizartea ez kulturizatzeko baizik, eta gero eta kritiko izatzeko, eta gainera esango nuke zientziak erakusten dizkigun gauza guztiak eta desberdinak nolaka diren eta aurrera nola dijoan. Eta disiplinen arteko zubia ere bai. Eta kasu konkretu honetan, zen hau da, liburu da lehenizkata matematika argazki lehiaketaren ondorioa. Argazki lehiaketa hau duela 12 urte ditu, baina liburu honetan plazaratzen direnak edo erakusten direnak dira azken 10 urtetakoak, eta tarte guzti horretan 3.000 argazki baino gehiago aurkeztu direla, eta hori ez da gutxi, hori ikaragarria da. Horrek esan nahi du interes handia dagoela arlo honetan eta zabaltzen ari dela. Eta gainera nik esango nuke hor dago gurutzaketa bat artearen eta zientziaren artean. Eta hori oso importantea da. Esan beharra dago, orain ikusten dugula artea eta zientzia gauza desberdinak izan balira bezala. Eta lehenago izan horrela. Descartes izan zen nolabait apurketa hori sortu zuen hauen dela mende batzuk. Descartes izan zen, hau da, filosofo eta matematikari importanteak horrek egin zuen. Baina hemenek erakusten diguten ikusteko oso importantea da artea eta zientziak elkartzea eta gurutzatzea. Izan ere guk ere bai, gure fakultateak, arte ederretako fakultatearekin egiten ari da ziklo bat artea eta zientzia deritzona, zen guk usten dugu hori oso garrantzitsua dela. Eta kasu honetan, esango nuke, hemen daukaguna da, intuizio estetikoaren eta begirada matematikoaren arteko gurutzaketa ere bai, ez? Zeren, irudi bat ikusten dugunean, begiratzen dugunean, irudi horrek ez du pertsona bakoitzengan esamolde berdina esaten. Hau da, esan nahi dudana da, begiratzen dugu argazki hau esan dezagun, matematikari batek. Eta matematikari batek hor ikusiko ditugu nolabait esateko geometria eta beste gauza matematikarekin lortuta. Behar bada, ingeneri batek begiratzen duenean ikusiko du indarren arteko lotura, orekak, proporzioak, edo beste modu batean ikus dezake, edo zen pertsonan arrun bat, ni neu bezala, ikus dezako igual emozioa ikus dezakegu. Hor dana batera dago. Ez da uniboko, hau da guk argazki bat, eta nik esango nuke pintura batekin, baina argazki batekin oraindik gehiago, interpretazio bakarra ez dago. Interpretazio anitza daude, eta bakoitza bere interpretazio dira, eta danak erreala dira. Eta nik uste oso importantea da errealitate guzti horiek batzea, zer denak oso garria dira. Oain oso ohituta dago gizarte honetan da, gurea bakarri da balio duena, eta egi bakarra gurea da, eta ez. Osotasuna da importantea, eta hau da hemen irakusten dana. Irudi guzti honetan, argazki guzti honetan ikusten dugu interpretazio desberdina daudela. Eta interpretazio desberdin horiek azkenean esango nuke oso osagarria direla. Eta errealitatearen parte bat direla. Eta hori lotu nahi dut zuzenean lehenizkatarekin. Zen lehenizkatak egiten duen lana da zubilan bat.
zubilana. Eta zubilan hori azken urte guzti hauetan egiten ari dena, eta oso ondo eta indarrez, eta nik uste danok parte hartu behar duzutela horreta, bere ekimenean, ez? Oso importantea da egiten ari dena, eta liburu honetan oso ondo ikusten da, azaltzen da, adirazten da. Beraz, esker handiak emangan ezkioke lemnistkata ematen duten guztiei, txalo bat, beraientzat. Fernando, ondoren Javier Elorza, lemniskatako presidente. Aurrena eskertu nahi nuke, etorri zaten guztioi, hemen izateagatik, eta, bueno, baita normalen hemen jende aurpegi batzuk badaude, hitzaldi guztita, hogin eta etortzen dienak, eta, bueno, eta beste asko etortzen diena, baina berdin dio. Liburu hau aurkeztu zanen gure talden, gu bilera gaitxetxunen juntatzen geanen, daukeu makina bat talden, osea, Jose Luis eskinan daun nue, liburu hau egin dona, eta, bueno, beti idea berri ginetortzen da, eta danoi bilurre sartzen dio, baina, kaso honetan, bueno, planteatu zuen, aukera duzeola, liburu bezala azaltzeko, eta begirada ezberdinekin aukera hori, egongo zala, eta, ondo iruditu zitzaigun. Gertatzen dena da, hor azaltzen da, eta, resumituz, 150 pertsonen begiradak aurkeztu dien liburun daude, hori dana liburun hor azaltzeko, kriston lana izan da, lan itzala egin du Jose Luisek, praktikamente dana beak egin du, koordina hau, batekin hitzein, bestekin hitzein, nik uste jenden jarrera nahiko positiboa izan dela idazteko garaien, eta, nik uste eskartu behar zaizuela parte hartu duzuen guztioi, eta, bukatzeko bakarrik esan Jose Luisi, bai lemniskatan izenen, da bai nire izenen, mila esker egin dezun lanakatik. Deciros que, sin más, que cuando José Luis nos planteó la posibilidad de hacer este libro, al principio, aquí ya saben algunos, pues nos asustó un poco, porque cuando José Luis tiene una máquina en la cabeza y que no para de producir y siempre está con ideas nuevas. Y cuando nos planteó esto, pues otro trabajo más. En realidad era un trabajo más, pero prácticamente lo ha hecho él todo. O sea que entonces tampoco ha sido tanto para el grupo. Pero entonces hay que agradecerle a él. Y simplemente eso, deciros también agradecer a todos los que habéis tomado parte en las miradas estas de cada fotografía, que la habéis completado. Creo que ha quedado un libro precioso y además, pues tal y como ha dicho Fernando y ha dicho Leire, es muy interesante. Distintas opiniones, la misma foto, que formas de verlo tan distintas y y muchas veces complementarias. Y y muchas gracias por asistir aquí y pues ahora que hable el importante. Eskerrik asko, Javier, nik emango dizut hitza. Liburuaren sortzaile konzeptuala eta liburuaren koordinatzailea den Jose Luis Etxezarretak du orain hitza. Eskerrik asko, Faust. Lehenik eta behin oso raro iten zaite meneotea. Ni normalen Fausten lana egiten dut eta askoz ez erosogo sentitzen naiz alde hortan eserita, ez? Hasteko persona bate ez dakit etorri da, barkamen eskatu beharra diot, bate dago liburuan. Hain zuzen ere, Naia Begiristainek egindon testuan, ez dagokio 77. orrialdean dago, eta ez dagokio ondo-andon argazkian, baizik eta 74. orrialdekoa. Uste dut utxen zerrendan edo azaltzen dela.
Eta seguru asko gehiago egongo dira, baina bueno, zeingo diogu, ez da. A ber, lehenengo gauza, netaz hitzein dezue, Javier, zuk batipat, baina hau lan korala da, lan kolektiboa izan da. Nere koordinazioko lan hortan, hemen ditugu persona batzuk lan handien duten, adibidez Luis Martínezek egindo sekulako lana koordinazioan. Eta lan ikaragarri egin dute, beste persona batzuk hemen ez daudenak, Raúl Ibáñez, Pedro Alegría eta Marta Matxok. Eta gero liburuan ez dakit fijatu zeraten, baina azalean jartzen ditugu 5 izen, eta gero ondoren esaten dugu beste 150 persona gehiago. Hau ez da persona baten lana, ez da 5 persona lana, baizik eta 155 personan lana. Eta hori da lan honen aberastasuna. Aipatu baitare, argazkiri gabe ez degokela liburua. 40 argazki horiek jaso ditugu, sarituak, eta bueno, argizpik eta persona asko parte hartu dute, bai epaimai bezala, eta bai argazkiak bidaliz. Alde batetik hori, eta bestetik, bururatu zitzaiguna da, argazki horiek nolabait aberastu genitzakela begirada desberdinekin. Alde batetio, argazkilariak begirada bat eman dio errealidade bati, eta argazki atera do, eta hor nolabait geldi utzi do hori. Hori izan da bere begirada. Eta gero, testu guztietan daude, argazki guztien inguruan daude 4 edo 5 testu gehiago, bakoitzaren begiradarekin. Zure begirada, hemen zaudeten askoren begirada, hemen gauden 4 begirada ere bertan dago, eta orduan iruditzen zait horrek aberastu egiten dola. Elkarlanak aberastu egiten gaitu, ala pentsatzen dugu behintzat. Bueno, os comentaba que este trabajo no es de una persona o de 2 personas, sino que hemos participado 155 personas en este trabajo. Han sido 40 fotografías las que han sido premiadas. Sin esas fotografías no habría este libro, evidentemente. Y bueno, nos pareció que eso eran 40 miradas y queríamos todavía más miradas que complementaran, que enriquecieran el trabajo que habéis hecho los fotógrafos. Entonces, en total hemos participado 155 personas. La coordinación, pues me han nombrado a mí, pero yo todavía aquí le veo también a Luis, que ha hecho un trabajo ímprobo para mover todo esto, y otras personas que no están, como Raúl Ibáñez, Pedro Alegría, Marta Macho, etc. Y cada uno de los que estáis aquí y de que alguna manera habéis participado. Bueno, nik alde hortatio, esango nizuekena da, jende oso anitza eta desberdina izan dela liburu hontan parte hartu dona. Ditugu matematikariak, argazkilariak, irakasleak, erretiratuak, baierako kofradiak, ingeniariak, kimikariak, juristak, alkateak, antropologoak, idazleak, fisikariak, kazetariak, biologoak, konposatzaileak, arkitektoak, sukaldariak, psikologoak, divulgatzaileak, bertsolariak, medikuak, musikariak, ekintzaileak, paleontologoak, kirolariak, historialariak, margolariak, astrofisikoak, aktoreak, erizainak, dantzariak, albaitariak, eta ziur asko bakarren bat aztuko gendun zerrenda luze hontan. Orduan, benetan ikuspegi oso zabalakin aurkitzen gera. Comentaba que teníamos infinidad de miradas distintas, desde puntos de vista muy diferentes. Teníamos por aquí, como comentábamos, matemáticos, fotógrafos, profesores, jubilados, cofradías de la comarca, ingenieros, químicos, juristas, alcaldes, antropólogos, escritores, físicos, periodistas, biólogos, compositores, arquitectos, cocineros, psicólogos, divulgadores, versolaris, médicos, músicos, emprendedores, paleontólogos, deportistas, historiadores, pintores, astrofísicos, actores, bailarines, de todo tenemos. Entonces, esto es lo que le da riqueza a este trabajo. Y de alguna manera, para resumir esto, hemos preparado un pequeño vídeo en el que queremos recoger en 3 minutitos cuál es nuestra mirada al respecto. Hey, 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 hey. Begirada osagarriak argazki batean harrapatuta, bestearen hitzak genean
elkarren gainean eraikita. Testua irudiak ustartuta, ez da inoren ahots bakarra, norberak bere bidea dakar, bide gurutze berdinera. Zein aberatza den elkarlana, zure zatia, nire zatia, argazkiak eta matematika, bertsotan doazen hildazka, bertsoak musika, ingeniariak, fizikari idazle herritarrak. Ezagun, ez ezagun elkartuta, lemniskatak emandako indarrarekin. Lemniskatak emandako indarrarekin. Taula gainean marrafinak, zenbakien artean dantzan, formulek ere badute rima, pentsamendua da doinu bakarra. Kale, unibertsitate, plaza, ahotzan hitz galdera pila, paper zuriak betetzen dira, elkarren eskuak ateatuta. Zein aberatza den elkarlana, zure zatia, nire zatia, argazki eta matematika, bertsotan doazen hildazka, bertsoak musika, ingeniariak, fizikari idazle herritarrak. Ezagun, ez ezagun elkartuta, lemniskatak emandako indarrarekin. Lemniskatak emandako indarrarekin. Nordaki noren argazkian, aurkituko duen bere isla, beste baten formulatik, jaikikoren bere hizka. Elkar ikusi, elkar entzun, elkarren gandik ikasi, begirada bat, hero bi, hero mila, hori da gure irabazi. Zein aberatza den elkarlana, zure zatia, nire zatia, argazkiak eta matematika, bertsotan doazen hildazka, bertsoak musika, ingeniariak, fizikari idazle herritarrak. Ezagun, ez ezagun elkartuta, lemniskatak emandako indarrarekin. Lemniskatak emandako indarrarekin. Bueno, hortxe nahi gendun laburtu pixka bat zer izan dan lan hau. 155 persona azaldu zerate hor, eta ikusi dezue, guretzat importantena da elkarlanak nola aberazten gaitun. Hontan eta beste gauza askotan. Orain esango nizuekena da, liburua irakurtzeko eta alde zuen modun disfrutatzeko. Neronek irakurtzerakoan egiten una da argazki bat hartu, eta ikusi ze begirada desberdinak aurkitu ditzakegun irudi berdinatik. Eta horrek asko laguntzen digu ere, horre esaldi pare bat jarri dizkizu eta hasieran, bueno, ez dira oso landuak eta, baino esaldi bat Martin Luther Kingena jarri dizuet, zera dio, zure egia areagotuko da besteen egia entzuten dakizun heinean. Tu verdad aumentará en la medida que sepas escuchar la verdad de los otros. Eta izkenean horixe da hemen egina izan deguna. Begirada osagarriak, miradas complementarias. Abesti hori izan da pixka bat, geure laburpena. Izan nun tentazioa neonek abestekoa, baina bere garaian irakasle batek gure autoestimoa nolabait irabazi arazi nahian, esaten zion que tienen ustedes voz poca mala y eso sí desagradable. Orduan, agian hobe da endeuna egitea, ez da. Eta besterik gabe, bertan zaudeten guztioi, eskerrak parte hartzegatio, baitare barkamen eskatu nahi dizuet, momentu askotan sekulako pelmada eman dizuedalako, baina ulertuko duzue, hainbeste persona moitzeko eta lortzeko, ez dala erreza. Eta, bueno, pelmada horren jaunak izan gera, Luis hemen daukeuna, ez da, dando la pelmada a todo el mundo, que nos mande los textos, verdad? Eta beste mordoska bat Neronek. Beraz, eskerrik asko, hemen zaudeten guztioi, eta disfrutatu irakurketaz.
Beti bezala, galderarik balin badago, Jose Luisek gustora erantzungo ditu. Batzuk, Vale, venga, ba. ez, lehenengoa da, badakigu zu izan zedala liburu honen sortzaile kontzeptuala, oraindik gogoratzen dut. Pasaio baten ondoren nola idea eta zabaldu zenuen, eta, bueno, egia esan da idea niri pixka eta arraro iruditu zitzaidan, baina, bueno, ikusten da oso ondo gelditu dela, eta nun ikusitu, nola bururatu zitzaizun idea hau? Ba, ez dakit, argazkiak ikusita garbi genduken liburu bat ateren behar gendula, argazkien inguruan. Baina niretzat argazki horiek behar zuten zerbe gehiago. Eta nire buruak eskatzen zona da testu pixka bat sartzea, baina ez persona bat egindakoa, baizik eta jende desberdin egindakoa. Eta gero horti aurrea, hasi ginen ja pixka bat idea lantzen, eta bueno, ikusten ze gaitasun gendun hori egiteko. Hasierako idea zen, persona pare batek argazki bakoitza komentatzea, baina, bueno, gero, gora etorri ginen, eta hasi ginen kopura jotzen, da izkenen, hainbat testutan 5 persona daude. Guztira daude 192 testu idatzi dira argazki horien inguruan. Ordan, nik uste dut zerbait badala. Zenbait denbora igaro da ideia izan zenunetik gaur arte? Ez dakit, ez nizuke zehatz esango, baina nahi oso luzea intzait. Hoi garbi euki. Baina, 25 hasi ginen, 25 urtarrila inguru hortan hasi ginen. Osa, urte bete jamando egiteak. Norbaite galderaren bat bali madu? Oraindik maila jarri gabe daudenez, jarraitu egingo dugu, Jose Luis. Prozesu guztian liburua egitearen gauza bada sortzea, ideia eukitzea, ideia hori gauzatzean zein izan da urratsik zaiena edo zeintzuk izan dira etaparik? Urratsik zaiena izan da astea. Eta gero, klaro, esaten gendunez lau gutxienez animatu ginenean, askotan, laugarrena topatzea etzan xamurra. Eta egia da, lan hortan jende askok lagundu didala. Batzuk, agian testurik ez dute idatzi, baina liburuaren parteide dira lagundu diatelako bitartekari lanetan. Ze behar ditu, bos, venga, ni topako izkia, bos, orduan, nik uste elkar lan kolektibo ondia izan da alde hortatio. Jende oso desberdina parte hartu do, eta liburuan izenetan azaltzen eztan jendeare, badago parte hartzen zuzena izan dona. Besteak beste, hemen ikusten ditut hainbat, eta gero beste batzuk ez ditut aipatu, baina hemen zuzenketak inbertzira, nor nire alaba engainatu no, nor daukatatzean, eta Mireia engainatu nun, lan hori egiteko. Eta, bitartekari lanetan, adibidez, Imanol izan nun, edo Mikel, edo, hainbat persona izan nituen, gero, gertatzen dana da, gazte jendearen gana hurbiltzeko, lehenengoz kontaktua behar dezu, ez? Eta gero, gazteena gainar oso relatiboa bai da, ez da, orduan guretzat gaztea edo zein dara, orduan, nola iristen zera gazte jendearen gana, eta hortan laguntza izugarria izan dugu. Eta benetan eskertzekoa. Eta esango nizueke, proposatu dugun guztia, eta persona guztiak, esandako guztietatik, bakarrak ezezkoa esan dit. Oso lanpetuta zegoela, momentu hartan, eta ezintzola, eta bakarrak esan du. Izan da benetan, esaten degunean jendeak ez dola lagundu nahi, eta ez dola parte hartu nahi, eta nik uste askotan topikotan sartzen gerala zen. Eta ez zan xamurre lan hau egitea, nolabait argazki baten aurren jarri, eta benga zerbait sortu, ez? Da, nik uste dut, benetan aberatsa izan da, zentzu guztietan. Respecto a la edición del libro, la edición y la calidad del papel es espectacular. Eso no es mío, ¿eh? El proceso, eso no, pero el proceso de maquetación, la edición, ¿has participado o quién ha participado en ese proceso? No, eso ha sido la propia imprenta la que ha llevado adelante. Nosotros, hombre, evidentemente hemos participado tanto en la decisión del papel, del tipo de edición, de la maquetación. Hemos participado en todo eso, lógicamente. Lo que pasa es que luego participan los profesionales, que son los que saben cómo va a quedar eso al final, ¿no? Ez dakit horrelako liburu bat argitaratzea, kalidade honekin eta
bazkiden kuotekin bakarrik egin daitekeen edo beste laguntza batzuk edo jasotzen dituen lemniskatak eta laguntzaile horiei eskerrak edo eman nahi diezun edo. Bai, noski. Alde batetio, daukaguna da taldekideak, bai bazkideak dirua jartzen dutelako, bai lagundu duten guztiak, eta gero daukagu baitare Euskal Herriko Unibertsitatea, beak ere erreztu digulako lana maila handi batean, Raul, Marta eta Pedro esaten ditugunean ari gera EHUkin hitz egiten, EHUtaz hitz egiten ari gera, eta EHUko irakasleak edo Fernando beak eman digune laguntza. Eta gero noski ekonomikoki aurrera atera izateko, beti daukagu lehenik eta behin Beasaingo udalaren diru laguntza, Ordiziko udalarena eta Lazkauko udalarena, eta hainbat enpresan laguntza, eta bazkidena. Eta bazkidena guretzat oso importantea da. Nik uste dut horrela bukatuko dugula, Jose Luis, zuri eskertuz egiten dezun lan guztia, ez koordinatzaile bezala, baizik eta dinamizatzaile bezala ere zure lan eskerga da. Saltsero lan. Saltsero baino gehiago ere bai, eta ordan mila esker zuri eta zorionak egindako lanagatik. Zuei lan egin, eskerrik asko.